Bueno, Gartzia jauna egunon. Egunon. Lehenik eta behin galdetu nahi nizun, atzoko ekaitzaren inguruan ikusi genuen batez ere Bizkaian gogor jo duela, ez dakite ertzaintzak horrelako irtera bereziren bat egin behar izan duen, edo... Bai, bueno, ekaitza izan zen, eta, bueno, ekaitza, segun nun jausten dan, horrek eragin askoz handiagoa izan dezake. Eta, klaro, kasu honetan eta atzo, ekaitza Bilbo eta Bilbo inguruan eta Txorierri inguruan jauzi izan, eta horrek kriston eragina du. Beraz, bat bi telefonoak dei gehiago jaso behar izan zituen atzo. Bestetik ertzaintzaren barnean esan dezagun dagoen lan gatazka horren inguruan, ez dakit nola dagoen egoera eta sailburuak aipatu zuen sindikatuekin biltzeko prest zegoela, nola daude hartu eman horiek? Bai, bueno, hala esan zuen sailburuak sindikatuekin bilduko zala, oraindik erabakitzeke dago nola eta zein modutan, eta gero baita ere, hor dago, 37 neurri daude mahai gainean, sindikatuak ezagutzen dituztenak, eta lehendakariak ere, bere, pasadan ostegunean, plenoan aipatu zitun, eta horretxek dira, eta hoiekin hasiko gara lanean. Hasiz, printzipioz, ikerketarekin zerikusia duten gaiekin. Kriminalitateari dagokionez, aipatu duzu datuak ez direla okertu, ez? Ez. Gertatzen dana da, pasadan urtean ja hasi ginen berizten delinkuentzia eta ziberdelinkuentzia. Ziberdelitoak ziberespazioan burutzen dira, eta gainera hasi eginda fenomeno hau, egia da, pandemia aurretik iaz arte 151 hasi ziran, eta iaztik ona 131. Beraz, batez ere ziber iruzurra dira hasten direnak, eta, claro, modu presentzialean jeitsi egin dira, baina hasi dira modu ziberespazioan. Beraz, eta gainontzeko delituak hor mantentzen dira. Iazko bakarrik igo dira 0,4. Beraz, hainbat delitu gainera jeitsi egin dira, hori adibidez estafak, baina baita ere lapurketak indarrez egiten direnak bizitzatan, eta hori, hasi direnak aldiz, badira, askatasun sexualaren aurkakoak, eta baita ere lesioak. Kezka eragiten duen beste gai bat, drogen kontsumoa, Euskadi gainera badago, drogaren ibilbide horretaz zoritxarrez kokatuta? Bai, rutan dago nolabait, baina orain arteko konsumoa hemen izan da, kanabisarena, hori da gehien ezagutzen duguna, gero kokaina baita ere zabalduta dago, baina, badatoz ere beste fentaniloa deritzona, eta orain momentuz ez dugu antzeman Euskadin, baina zoritxarrez etor daitezke, eta olakoak batez ere bereien prezioa jeizten baldin bada. Hori datu kezkagarria da. Azkenean, drogen konsumoa batez ere alkoholarekin nahaztuta, egiten askozaz ahulago egiten gaitu, biktima izateko arriskua handitu egiten da, eta erlazioetan ere, erlazio afektibo sexualetan ere, bai alde biak ere ahuldu egiten ditu, ze noberaren borondatea ez zara borondate horren jabe, eta horrek ezusteak ekartzen ditu, eta ondo hasten dana askotan gaizki bukatzen da. Beraz, oraingoz kontsumituena hemen kanabisa izango. Bai, eta besteak olako fentaniloaren eta momentuz ez dugu antzeman, baina horrek ez du esan nahi ez dela izango, ez dakit, 2 hilabete barru ez dugu hemen gure artean izango.
Eta azken ordukoa izan dugu gaur gauean, antza denez labankada bat egon dela hemen Gasteizen. Bai, bueno, datu zehatzik ez daukagu, badakit ospitalera egondalako traslado bat, eta momentuz ez dago ez salaketarik, ez ez, orduan beraz, datu gehiago ezin dut eman momentuz. Baina bai, datua, gertatu da. Oso, no, mila esker.